goizeko 3:00 bastante kargatu izen. Eta zade batzen besti, bueno, handoko jau etxakari dien eta atia hazin da idergile. Idergi oso zon. Nulo hiena zon. Eta bate beste egin oso. Esten dek ze iderriko ezkorrata. Ez tekor idergi, zer de pata, iruzki ezala. Ez, idergi edala. Iruzki edala eta zoan beste gizon bat posteate ostintzen. Hune bastante baru egez nintzen. Hantzin da. Izon, a ber, hemen ratua baina duzkutitzen, a ber, hori. Zer da, iruzkile o... Oide nik uste da, idergile. Idergile. Kontestatu, nien okerri jontan kontestatu zer.